2022ko aurrekontu parte hartzaileetan herritarrek gehien bozkatu duten proiektutako bat feminismoei buruzko kaleko prestakuntza kanpaina bat egitea izan da. Hori dela eta, asteburutik aurrera, hemen Teietzen eta datozen egunotan Areetan eta Romon, toten hauek ikusi ahal izango dituzue euskaraz zein gaztelaniaz, azaltzeko zer den feminismoa eta zer zor diogun borroka feministari. Berdintasunean bizi garela uste dugun galderari buruzko hausnarketa egitera ere gonbidatzen dute toten hauek. Munduko kultura guztietan eta leku guztietan, istorioan zehar eta baita gaur egunere, emakumeek egunero jasaten dituzten eta gure praktikei aurre egiten dieten diskriminazioa eta indarkeriak zalantzan jarri behar ditugu, horiek desagerrarazi ahal izateko. Eraldaketa bide luzea dugu oraindik hezkuntzak, erakundeetan eta komunikabideetan, tratu ona eta erantzunkidetasuna etxe guztietan izatea lortzeko. Gaur inoiz baino gehiago, bizitza erdegunean jarri behar dugu. Emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna defendatzen baduzu, inplikatu zaitez getxoko mugimendu feministetan.